Venga, Torriona, venga, se os haga cite, la hostia. Mira. La vez y se ve, la palanca a mí se va de codona. Bueno, ni que... Bueno, ni se peitu dut galdu, momento gorrak izan zin, da gero zazpi partidu gara ziren duen segido. Ze hosti zertatzen zuen honi muti, zazpi partidu zen. Bizu dutiko da, vale? Eusa bat, zu egin hori, eusa bat, eh? Abez hosti nian guzti hori, atorri urtian, dale saldu pena, vale? Dale saldu pena, vale? Baina urtia, ezkerrik asko, vale? Hor, kapitxera, gaurrego kapitxera, aurrera, txapeldu! Hold up!